Kaixo ikusentzuleak, osasun gaiak izango ditugu izpide gaur berbagai saioan. Sindrome metabolikotik hasi, koronavirusarekin jarraitu eta Osakidetzak gaur egun duen egoerarekin besteak beste amaituz. Zuen etxeetan irrati uinen bidez seguruenik sarritan sartu izan den eta sartzen den ahots batekin, Felix Zubiarekin. Zarauztarra, medikuntza eta kirurgian lizentziatu zen Euskal Herriko Unibertsitatean 1988an. Medikuntza intentsiboan espezialista da 2004tik. Urte horretatik bertatik Donostialdea esiko zainketa intentsiboen unitateko medikua da, eta zerbitzu horretako buru 2020tik. EHUko medikuntza eta erizaintza fakultateko irakasle laguntzaile ere badiardu. 35 argitalpenetik gora sinatu ditu nazioarteko aldizkarietan, eta 6 doktorego tesi zuzendu. Gurutze Gorriko voluntario veteranoa da eta hainbat komunikabidetan kolaboratzaile. Felix Zubia, kaixo eta ongi etorri. Eskerrik asko. Bergarako seminarixoan izan zara gaur, sindrome metabolikoari buruzko hitzaldia ematen. Zeri deitzen zaio sindrome metabolikoa? Izenak berak dion bezala sindrome bat, da egoera bat arrazoi asko izan ditzakena, eta sindrome metabolikoak biltzen ditu gizentasuna, sabeleko gizentasuna, eta horri lotuta diabetesa, bimotako diabetesa, tentsio altuarekin, kolesterol altuarekin, bestelako lipido edo gantzen arazoekin. Eta horrek dakar bestelako gaixotasunak sortzea, batez ere kardiobaskularrak, iktusak, bihotzekoak, baina baita ere bestelako gaitz batzuk. Minbizia, esaten dute dementzia ere baietz. Orduan, benetan daukagun osasun publikoko arazo bada, ze katea hori litzateke ez, osasun ohitura txarrak izan, horreko obesitatea sortu, obesitate horri lotuta bestelako arrisku faktoreak, eta arrisku faktore horren ondorioz bestelako gaitzak. Hori litzateke beraz katea, nola egin diezaiokegu aurre? Azkenean, gizarte bakoitzak edo bizimodu bakoitzak bere gaitzak omen ditu, eta gure hau da, ez? Lehen baino askoz elikagai gehiago dugu, elikagai gainera desegokiagoak edo industrialagoak, horrek dakar azukre azkar asko jatea eta koipe asko jatea, eta beste alde batetik gutxiago erretzen dugu, ez? Sedentarismorako joera badaukagu. Lehenik eta behin kontziente izan hortaz, eta egin beharko genukena da elikadura egoki bat izan, azukre azkarrak kenduz. Azukre azkarrak dira freskagarri, bestelako bollo edo industrialak liratekeenak, baina baita ere kontuan eduki behar dugu elikaduraren industriak erabiltzen duela azukre azkarra gu engaintzatzeko edo gu bere produktutara eramateko. Horren, alik eta gehien janaria etxean eginez, norberak eginez, garaikoa baldin bada hobe, eta gertuko baldin bada, bare eta gehiago. Eta gero beste alde batetik, ariketa fisiko eginez, esaten da astean 5 bat egunez edo egin beharko genukela ordu erdiz, eta horri ohitura horiek mantenduz, ez du balio askotarako bolara batean mantentzeak, gero ondoren bestela atzera buelta egiten baldin badugu, ez? Osasun mailan gaur egun daukagun arazo nagusietako bada? Bai, eta gure ohiturei lotua dago, eta ikusi da inguru askotan pertsonen 1/20 edo duela, gainera geroz eta gazteago sortzen dela, eta gero beste alderdi batetik begiratu nahiko bagenu, baita ere gizartearen egoeraren ispilu da. Hau da, zenbat eta baliabide ekonomiko gutxiago izan, errazago garatzen da. Hau da, oso gordin esan da, lehen diru gutxi zuena argala zen. Gaur egun diru gutxi duena gizena da. Hor bada, elikagai industrial aurrez eginak merkeagoak dira, gainera lanpostu txarrenak dituenak segurenik kirola egiteko aukera gutxiago du, eta bada beste gizarte ikuspegitik begiratuta ere, ezberdintasun hori ez, baina zenbat eta diru sarrera gutxiago izan orduan eta gehiago. Badago beraz horretan zer egina. Bai. Tira, Goien Nagusik gonbidatuta, etorri zara, Debagoienean jarduten duen irabazi asmori gabeko kultura elkartea da Goien Nagusi, 55 urtetik gorako 200 gora bazkide dituena, eta programatzaile garrantzitsua bilakatu da hemen eskualdean, zer deritzozu? Bai, ni aurten 3. etorri naiz, gustu handiz eta eskerrak gonbidatu naute nahi.
Egia da, poza hundi ematen duela, ikustea, adin batetik aurrerako jendea ere ez dela erretiratzen, hor jarraitzen duela, eze mugimendu duten, ze gai lantzen dituzten, ni osasun kontuengatik etortzen naiz, baina beraien programa ezagutzen dut, eta denetari jorratzen dute, eta gainera, asko gustatzen zait, ze gizarte ikuspuntua duten ere, badakit hitz egin dutela energia berriztagarria, bidaiatzea etikoa den ala ez den, ezagutza utzaz gain, gizartean duen eraginare bai, eta jarrai dezatela hola urte askoan. Zuk aipatu moduan, ez da lehenengo aldia, eurek gonbidatuta gurean izan zarala, beste batzuetan ere izan zara, lo egiteko zailtasunez, minbizia, zaritu izan zara, badago interesa, badago kezka osasun gaiekiko? Bai, orokorrean bai, nik uste beti izan dela, eta orain geroz eta gehiago bizi nahi dugu, geroz eta hobeto bizi nahi dugu, eta bada gizartean eskaera, osasun gaiei buruz jakin nahi da, eta bai, eta gainera horrelako mugimenduak baitere desente dira, herri askotan dira, adin batetik aurrerakoen elkarteak, baina erabakitzen dutenak bere jarduera mantentzea, ezagutza mantentzea, eta ezagutza zabal horren barruan osasun kontuak bandiri dagokidanean. Tira, 5 urte aurten, koronavirusa gure artera iritsi zela, eta garai hartan, orduan hasita bereziki ez da, sartu zinen zu etxe asko eta askotan Euskadi Irratiko irratsaioaren bitartez, osasun etxearen bitartez. Bai, nik osasun etxea 2013an hasi nuen, aurretik Julian berezi hartu izaten zen, eta nik harrentoki hartu nuen 2013an. Kontua da, aurrenengo 6 urte haietan edo, Oihartzun txikiko saioa edo zela, nahiz eta entzule desente genituen, eta eskerrik asko hasiera-hasieratik ordu direnei, ze badakit bailara honetan ere desente direla, baina leherketa edo saioaren behar bada ezagutza maila asko handitu zen pandemiaren ondorioz. Hori da, ez da, garaiak berak eraginda baztegoelako jakin-min bat asetzeko beharra, ez da? Bai, eta egoera bat ere bai, eta neuri tokatu zitzaidan pandemian zainketa intentsiboetan lanean egotea, eta egunero ikustea zer geneukan, Eta bazen alde batetik informazio premia, pentsa, egunero aldatzen zen informazioa, nik uste gehiegi ere bai, egunero sortzen zen zerbait berria, egunero sortzen zen neurria, eta jendeak eskatzen zuen horren inguruan argitasuna, bazen gogoa eta gero egoera berak ere eskatzen zuen, horri buruz hitz egitea bai. Horrelakoak izan ziren garaiaiek, zer ikasi dugula esango zenuke? Ze alderdidatik, alderdi askotatik, batetik ikasi genuen infekzio birikoak zer diren, hau da, virus berriak zer diren. Hau ez da ezer berria, Hau gizateriaren historian beti gertatu izan da eta beti izan dira virusek sortutako pandemiak. Adibidez, 1918koan gure birraitona hil zen. Eta amonak 4 urterekin aita galdu zuen eta beste bere amaren baserrira joan behar izan zuen bizitzera. Baina iruditzen zaigu ez dakit nongoizko kontuak direla, baina izan beti izan dira. Eta gertatzen dena da, virus berri bat sortzen denean, eta virusen ezaugarria aldakortasuna da, defentsarik gabeko biztanleri oso bat harrapatzen denean, horrek txikizio handia sortzen duela. Baina zientifikoki lehen aldiz aurka egin zaion unea izan da. Behar bada, gogoan izango dute ikusentzule, 2009an ere izan zen, hegazti gripeari lotutako edo agripeari lortutako beste agerralditxo bat, baina ura txikiago izan zen, eta etzen hainbestean geratu, etzen hainbesteraino edatu, hau bai. Ezagutu dugu zer diren infekzio birikoak, ezagutu dugu nola edatzen diren, ezagutu dugu ze garrantzi duen aireztapenak, txertoak garatzeak ze garrantzi duen, ze azkar egin liteken hori. Zientziaren aldetik jakintza izugarria izan da. Baina bezalde batetik ezagutu dugu edo ikasi dugu horrelako zerbait denean, eta osasun publikoaren aldetik pertsonen jokabideak eragiten duela pandemia bat edatzen den ala ez den. Eta hor, ezagutza medikoaz edo osasun gaiez jarduteaz aparte pertsonen jokabidea daukagu. Eta hor, nik uste gizarte moduan zer ikasia jaso dugula eta ez dakit benetan ondo ikasi dugun. Hori izango litzateke hausnarketa, Hau da, horrelako zerbait gertatzen denean, denon jokabideak eragiten du guztiongan, ikasi beharko genuke zaintza beharrak zein diren, ze garrantzia duten zenbait oinarrizko lanbideek, elkar zaintzeak ze garrantzi duen, eta nik ez dakit hori benetan ondo ikasi dugun. Hori da, ez da, ikasgaiak horiek direla, baina zenbateraino ikasi ote dugun, zenbateraino egiten dugun gaur egun, ez da, ikasitakotik. Gaur egun, zenbateraino eta batez ere norentzako da garrantzitsua koronavirusa? Hasiera batean koronavirusa sortu zenean birusera bat berria zen, inork ez zuen immunitaterik, ez zuen defentsarik haien aurka, eta horren birusera bat berria zen, eta batez ere adinekoei eragiten zien,
baina gaizki egon zen pertsona asko zegoen, eta pneumoniak garatzen zituzten pertsona asko zeuden. Immunitatea garatu dugunez, gaur egun birusa etorri arren, katarro baten moduan, hau da, arnasbidetako infekzio arin baten moduan pasako dugu. Lehendik ere baziren koronavirusak. Baina koronavirus zaharrak zirenez, infekzio arinak eragiten zituzten. Gaur egun norentzat da arriskutsu, immunitate hori ondo ez dutenentzat. Kimioterapia hartzen ari direnentzat, gaixotasun autoimmuneak izan eta botika gogorrak hartzen dituztenentzat, eta transplanteak dituztenentzat, pertsona hauentzat da arriskutsu koronavirusa. Txertoa jartzea gomendatzen da bereziki halako kasuetan, egia da txertoek beti ere sortu izan dituztela, ez da, mesfidantza edo retizentziak, are gehiago esango nuke, koronavirusaren kasuan, horre txerto bat baino gehiago ere, hartzea gomendatzen edo tokatzen zelako. Frogatu da, txerto horiek eragindako albokalterik pertsonengan? Noski, ez dago medikuntzan ezer arriskurik ez duenik. Orduan, albo ondorioak izan dira, eta txerto bakoitzak bereak zituen, eta ezagutzen ditugu, ez? Atzera egin da, behar bada batzuk ez zire, ez dakit ondo gogoratuko zire, baina bazen bat AstraZenecarena egina, ez? Bazen virus berezi bat, eta ark buruan bazuen trombosi arriskua. Baina, arriskua beti oso bajua dauda. Beti, edozein txertotan begiratu behar da, zein arrisku duen eta zein onura eragiten duen. Orduan, beti arriskuak txikiagoak dira, onurak baina arriskuak izan hor daude. Eta gero ondoren ARNA bidez sortzen ziren txertoak, ez? Modernarenak, eta beste txerto horiek perikarditis edo bihotzaren antura arriskua zuten, eta ziur izan dituztela bestelako, badakigu bestelako albo ondorioak ere izan dituztela. Gauza da ze onurarekin, ez? Orduan, onura eta arriskuak jarririk balantzan, onurak handiagoak izan dira, baina arriskuak izan badira. Hor daude, eta oraindik ere erregistratzen jarraitzen dugu. Babira gure artean ere COVID iraunkorra duten pertsonak, etxita ere bai hainbat, eta duela gutxi ez da, abiarazi du Osakidetzak horiek hartatzeko unitate berezi bat, sortuko ospitalean, lehenago behar luke? Bai, baina nik uste hau dena ezin dela unitate bakar baten esku utzi. Hau da, osasun langile guztiok ezagutu behar dugula. COVID iraunkorrak, noski, denbora gutxi du, koronavirusa berak 5 urte egin baditu, COVID iraunkorrak 4 eta erdi. Sortzen du alde batetik badira arnazketa arazoak dituztenak, baina hori behar bada neurtzen errasagoa da, edo ulergarriagoa da, nik pneumonia bat izan dut, eta horrek birika kaltetu dizkit, baina beste alde batetik badira bestelako sintomak, bestelako eremu batzutan eragiten dutenak, nekea, min orokortuak, konzentratzeko ezintasunak, memoria arazoak, eta gainera gaitz hauek edo gaitz honek duen ezaugarria da ez dela ezer azaltzen bestelako probetan. Hau da, analiziak normalak dira, irudi probak egiten ditugunean erradiografiak eta gainontzekoak normalak dira, baina pertsona horrek badu zerbait. Unitate bereziak izatea ondo dago, kasuak biltzea ondo dago, esperientzia elkar banatzea ondo dago, baina beste alde batetik pertsona hauek askotan adierazten digutena da, osasun sistemak ez nago onartzen. Hau da, ni nire familia medikoaren gana noanean, esaten dit ez dudala ezer. Ez dudala ezer, ez dala ezer aurkitzen. Animo aldatu behar dudala. Denon aitortza ere beharko da, eta gero noski egitura espezialduak sortu, euren hartarako, eta ikerketak eginea zer hobetu liteken jakiteko, ez? Pixka bate osasun publikoan gaur dugun egoerara etorrita, medikuntzako profesionalen falta dago, eta egoera larria dela berritsi du osasun sailburuak berak ere, bat zatoz. Bai, dudari gabe, bai. Honek alderdi asko ditu, eta horrelako arazo bat esaldi bakar batean laburtzea ezinezkoa da. Batetik daukaguna da, geroz eta gizarte zartuago bat. Geroz eta zarragoa gara, eta sartzen goazen neurrian osasun eskaria handitu egiten da. Beraz, duela 20 urte zeuden egiturek gaur egun ez dute balio, motz gelditu direlako. Eta gero beste alde batetik gertatu dena da plangintza falta bat. Urte askoan, Osakidetzak, baina nik uste estatuko osasun publiko guztiek lan egin dutela langile soberakin batekin. Hau da, langile soberakin hori gainera esplotatuz. Hemen inguruko mediku batek esaten zuen moduan, petrolio merkea izan da profesionalen laneskua. Eta pentsatu izan da denbora askoan horrek horrela jarraituko zuela. Eta ez da aurre ikusi zenbat jubilazio izango ziren, baina hortaz aparte ez da aurre ikusi lan baldintza horiek ez zirela normalak. Eta adibide bat jartzeko eta jendeak uler dezan. Lehen erizainak etxean zeuden nor deituko.
edo medikuak etxean zeuden nor deituko. Eta izaten ziren astebeteko kontratuak edo 10 eguneko kontratuak. Orduan, horrek zer dakar behar adina lanpostu ez sortzea ere. Orduan, plangintza falta oso bat izan da, bat, jubilazioa begira, baina baita ere lanpostuiek egonkortu, finkatu eta osatu egin behar ziren. Eta horret, derrepentean leherketa bat izan du, eta gabezia handia dago, Osakidetzako, nik uste osasun publikoko lanpostu guztietan, ez? Zer gertatzen da, gobernu batek 4 urteko ikuspuntua duela, baina honek 20 urteko ikuspuntu eskatzen duela, ez? Eta epe luzerako ikuspuntu hori falta izan da, eta gainera nik uste administrazio guztietan. Profesionalen gabezia aipatu dugu, hori da Osakidetzako arazo larriena edo hori eta zer gehiago? Beti behar dena da, zauden gizartea arduratu da, geroz eta zaharragoa gara. Geroz eta eskaera handiago izango da. Baina baita ere horrek eskatzen du bakoitzari zer dagokion ondo begiratzea. Eskatzen duena da gizarte zerbitzuak eta osasun sistemak elkarrekin lan egitea. Hau da, 80 gehiago urte dituen nahitona mona bati, ezingo diogu 60 urte dituen pertsona baten gauza bere eskaini. Menpekotasunari aurre egitea. Hau da, ezin da esaldi bakar batean bildu. Profesionalak noski behar ditugula, profesional horientzat lanpostu egokiak jarri beharko dira, planifikazio egoki bat egin beharko da, baina osasuna modu zabalagoan ere ulertu beharko dugu. Oda, prebentzioak egin beharko ditugu. Hasieran ulertu dugu, hitz egin dugu sindrome metabolikoaz, ez? Gure bizi ohituraz hitz egin beharko dugu, baina geroz eta menpekotasun gehiago duen gizarte batean gaude, eta horientzat egokia zer den eta zer ez den aztertu beharko da, eta gizarte zerbitzuak eta osasun sistemak bat egin, ez? Hau da, hau ez da egun batean konponduko den kontua, eta ez da modu bakar batean konponduko den kontua ere, ez? Hau da, lan asko egin beharko da alor askotatik. Hortik joan beharko litzateke hortaz, baldin eta kalitatezko osasun publikoa izatekotan. Bai, dudari gabe, bai. Ez? Eta gero, beste berrikuntza bat ere sortu da gure artean, eta da, osasungintza pribatuaren indarra. Horren aurrean eta baliabidea duenak osasungintza pribatura jotzen du. Eta sorgin kurpil bada, hau da, osasun publikoa gaizki dago, pribatura joango naiz, pribatua indartzen da, horrek eraberean publikoa murrizten du, eta horrek ere behar du plangintza oso bat, ez? Baina nik uste arazoa ikuspegi zabalagoarekin hartu behar dela, benetan ikusiz non jarri behar den indarra, eta gero alorrez alor hori ondo lantzen joan. Eta egoera, akaso are zailagoa da herrietan eta eskualde ospitaleetan, espezialista gutxiago, medikurik gabeko ambulantzia medikalizatuak, ohikoagoak diralakoak? Bai, azkenean profesionalarentzat erakargarriagoa delako, denetarik dago, baina erakargarriagoa delako zentro handi batean lan egitea, zentro txiki batean baino, ez? Eta nahiago duelako profesionalki, edo behintzat jende askok nahiago duelako, toki oso espezialdu batean, gauza oso espezialduak egiten joan. Eta ez dira erakargarri zuertatzen herri txikiak, edo eskualdetako ospitaleak eta gainontzekoak, ez? Horrek eskatuko du plangintza oso bat, eta baliabideak ondo nola banatu ikustea, ez? 2025an Eusko Jaurlaritzak horretara, osasunera bideratutako aurrekontu partidak, azken hamarkadetako hazkunderik handiena izan du, hori ere bada bidea? Noski, hau da. Azkenean politika, aurrekontuen bidez egiten omen da, ez? Hau da, zenbat baliabide jartzen dituzun, dirua beharko da, eta hor dago, ez? Eta aurrekontuak izango ditugu, baina aurrez aipatu dugun hori den ere beharko da. Diruak bakarrik ez du konponduko. Egin beharko da plangintza oso bat, eta ikusi beharko da, ez? Hau da, prebentzio neurriak non dauden, adineko gizarte honetan zer dagokigun eta zer ez, gizarte zerbitzuak eta osasun zerbitzuak elkarrekin lan egin, eta gero, behin pertsona gaixotu denean, baina hori horrek bukaera beharko luke, ze harreta daukagun, profesional nahikoa izan, profesional horien lan baldintza egokiak izan, eta lanpostu egokiak egin. Osasuna eta euskara. Euskaraz hartatua izan gura duenak ez dauka eskubide hori bermatuta beti gaur egun. Horren aurrean zer? Horren aurrean nik mesua zabaldu nahiko nuke, askotan ez gara hortaz kontziente izaten. Hau ez da euskararen kontua bakarrik, hau mundu guztiko kontua da. Pertsona bat bere ama hizkuntzan hartatzeak osasunaren kalitateari eta segurtasunari eragiten dio. Hau da, nik nire ama hizkuntzan asko hobeto adieraziko du zer gertatzen zaidan, asko hobeto ikusiko dut nola nagoen eta zer dagoen. Hau da, honek bi alor biltzen ditu, batetik hizkuntza eskubideak daude, baina beste alde batetik dago kalitatezko osasun arreta bat jasotzearen eskubidea. Eta hori pertsona bakoitzaren ama hizkuntzan egin behar da derrigorrez. Hau, hemen dakigu eta mundu guztian dakigu. Eta nik uste hor askotan mezu gaiztoak ere zabaltzen direla.
Hau da, badirudi osasun profesionalen falta euskararegatik dela, eta ez da egia, baina aparte ezinbestekoa da pertsona baten hizkuntza baloratu nahi baldin badut, iktus bat izan eta gero, hori bere ama hizkuntzan egin behar dut, bestela gaizki hariko naiz. Baina pertsona bat nola dagoen edo ez, eldarnioak, gauzak, horiek denak bere hizkuntzan egin behar dira, bestela ez da egingo. Eta adibide bat jartzeko, eta hemendik urruti dagoen tokitan, beti izaten dute ez, zer nahi duzu, mediku ona ala euskalduna, euskaldunak txarra bagina bezala. Arabiar emiratuetan edo emirar herrietan, haiek dirua badute, eta egin zuten esan munduko mediku onenak eraman. Topatu, kontratatu eta fitxatu eta eraman, ez? Beste alor batzutan egiten duten bezala. Eta konturatu dira, mediku horiek ez dakitela arabieraz, eta osasun kalitatea ez dela ona. Hau da, mundu guztian gertatzen den zerbait da, kontzeptuak ingelesez, language barriers izena du, da, hizkuntza oztopoak, eta hori egiten ez badugu gaizki gabiltza. Orduan, hori herritarro jakin behar dugu, eta eskatu egin behar dugu, noski gaizki zaudenean ez da momentu eskatzeko, baina bai beste garaietan, baina profesionalok ere jakin behar dugu, hau da, beste edozein teknika edo gai ikasten dudan bezala, pertsona horren ama hizkuntza ikasi behar dut arreta egoki bat emateko. Bestela gaizki hariko naiz. Eta hori egin beharra dago, eta hori bermatu beharra daukagu. Alfabetatu beharko lirateke hortaz, osasun langileak. Bai, baina hemen ere ekosistemak dauzkagu. Hau da, osasun gintzako, osasun zentro asko, ospitale asko oso erdaldunak dira. Eta euskaldunan sartzen denean, tanta bat itxasuan bezala galdu egiten da. Eta inguru euskaldunagoak ere sortu beharko dituko. Askok eta askok egina dauzkate, buruz ari naiz, baina nik uste Osakidetzan langileen 60% edo baduela hizkuntza eskakizuna lortua. Baina askotan ohiturarik ez da, edo inguruak berak eramaten zaitu, ez dago lan hizkuntza moduan erabiltzeko. Pausoak egiten ari gara, ez nahi beste, baina hor indarra jarri beharra dago. Osakidetzak ematen dio behar besteko garrantziarik eta osasun langileen artean ikusten da horretarako borondaterik? Denetarik dago. Ez, hau da, hemen ikusi genezake edalontzi erdi utza edo erdi betea, ez? Duela urte asko baino hobeto gaude. Neuren ez gaur goizeko, eta ni medikuntza ikasketekin lehen ospitalera sartu nintzanetik, 1984 zariko naiz. Gaur arte aldaketa onerakoa izan da zorionez. 3. euskara planean gaude. 3. euskara plan horrek badakarki euskara bera harreman hizkuntzaz aparte lan hizkuntza izango dela. Eta gainera jartzen du horren arduradun tokian tokiko zerbitzu arduraduna izango dela. Eman dira aurrera pausoak, baina beti badirudi bigarren mailako kontua dela edo ondoren datorren kontua dela, eta nik uste lehenago jarri beharko genuken zerbait dela. Joan zen asteko albistia da Felix, Galdakao Usansoloko Unibertsitate Ospitaleko zainketa intentsiboen unitatea humanizazioan bikain ziurtagiri eskuratzen lehena izan da Espainiar estatuan. Zenbateraino arreta eskaintzen zaio zainketen humanizazioari, pertsonen beharretara egokitzeari, ematen zaio behar besteko mereziko lukeen garrantzia? Geroz eta gehiago, baina behar beste sekula ez. Lehenik eta hemen zorionak ez, lagunak ditutangoak, eta zorionak bertako langilei. Hau zainketa intentzioen unitatean egina dago, neuk lan egiten dudan alor berean ez, eta geroz eta gehiago gure, pentsa ez, gurea eremu oso teknifikatua da, teknologia asko dauzkagu, makina asko dauzkagu, larrienen dauden pertsona dauzkagu, ez? Baina han pertsona sartzen dugunean, biluztu egiten dugu, baina fizikoki eta emozionalki ere bai. Hau da ez, erabat urruntzen dugu, inguru arrotz batean jartzen dugu, etxekoen bisitari gabe, guzti horri garrantzia ematen ari gara geroz eta gehiago. Hau da, zendatu ala hil dikotomiaz gain, badagon zen bizipen dituen pertsonak nola eramaten duen, eta geroz eta pixu gehiago ematen saiatzen gara. Eta badalana, bisita orduak zabaldu ditugu, etxekoakin geroz eta denbora gehiago egoteko aukerak izan, dauden denbora horretan hobeto zainduak egon daitezela, etxekoekin ere lan egin, bisita garaietan nola tratatu zer egin, zer esan, ondorenak nola izan, behar beste ez, baina nik uste ikuspuntu hori ere ematen ari garela bai. Gurutze Gorriari buruz ere galdetu nahi nizun, zigorra jaso berri duzue Gipuzkoakoan eta EAEkoarekin dituzuen desagostasunen ondorio dela adierazi duzue, zein darazoa, zeintzuk dira diferentziak? Kontatuko dugu lehenik eta behin zer gertatu den eta gero ze testu ingurutan, ez? Neu guaino 30 urtea sartu nintzen Gurutze Gorrian, bigarren mailako ikasle nintzela, eta 30 urteko ibilbide bat egin dut, eta hori gertatu zen unean Gipuzkoan lehendakari orde nintzen Gipuzkoako Gurutze Gorrian.
zigorra jaso dut Zarautzen triatloian zerbitzua hobetzeagatik. Zarauzko triatloiak hiru zati ditu, igeriketakoa, txirrindularitzakoa eta lasterketakoa, eta txirrindularitza proban baditugu inguru itxu batzuk, eta 2016an pertsona bat erori zen maldan bera, zangoa puskatu zen, baina ez zen ikusten, eta konturatu ginen erakoan eroria zegoela, denbora puskat pasa zen, eta hipotermia jota ospitalean bukatu zuen zuero beroekin. Eta hori gertatu ez zedin, erabaki genuen ibilbidean motorrak jartzea, sorosleak motor gainean jartzea, motor txikiak dira eta mantzo doaz, beti begiratu zean norbait erori denala ez ikusteko. Eta motor hauek lasterketako aseguruaren barruan jarria genituen, herrian hainbeste pertsonak lan egiten duen moduan. Hori handik, hau ertzantzak zekien, udaltzaingoak zekien, koordinazio mailak zekien udalak, eta denen biztan egiten zen zerbait zen. Eta erabaki zuten hori zela eta espediente bat irikitzea, eta ondoren 5 urteko zigorra jartzea, baliabide pribatuak ezin omen dira erabili Gurutze Gorrian, eta gainera Gurutze Gorriaren aseguruak ez zituenez ibilgailu horiek hartuko, 3. arriskuan jartzeagatik. Eta horregatik 5 urteko zigorra jarri didate. Pentsaturik hau neurriz kanpoko zela, gure bailaran, Urola Kostako bailaran genbiltzan zuzendaritza taldeak denek dimisio eman dute, eta Gipuzkoakoak ere bai. Gauza da gero hori ze testuingurutan gertatu den. Eta inoz ezingo dugu esan harreman zuzena duenik, baina badakigu zein egoeretan gertatu den. Eta kontua da, EAE-ko mailako edo autonomia mailako Gurutze Gorriarekin arazoa genituela, batez ere itsas salbamenduari loturik. Eta neuk pertsonalki salatu nuen Gipuzkoan genituen itsasontziak oso zaharrak zirela, bereziki Getarian dauzkagunak 1986koak dira. Orduan, 29 urteko itsasontziakin ezin dugu ibili, ura sartzen zuten, Getarian itsas salbamendu eskola bat genuen, eta itsas salbamendu eskolean azkenengo 3 urtetan ez ziguten usten ikastar horik ematen, eta testuinguru horretan gertatu den zigor bada, eta uste dugu horri lotua dagoela, baina ezin dugu noski frogatu. Zer litzateke Gurutze Gorriak egiten duen lan barik? Lan hori barik? Zer gertatuko litzateken? Batetik herri askotan zenbait proba eta zenbait gauza eraman beharko ezingo liratekeela egin, edo eraman beharko liratekenak enpresa pribatuekin egingo liratekeela eta askoz garestiagoak liratekeela, baina behar bada nahiko baliabide ez dagoela. Baina gero dago beste alde batetik itsas salbamenduko kontua, hori ez balego eta voluntarioiek horrez baleude, nork egingo luke, eta itsasontzi bat galtzen denean, edo zein arazo gertatzen denean non dagoen, Gurutze Gorriak historia luzea du, Solferinoko gerratik datorren zerbait da, eta jarrai dezala urte askoan lanean, eta nire aitortza eta eskerra hor dabiltzan guztiai, baina nik uste baita ere ikusi behar dela voluntario kontu egon behar dutela eta lan baldintza egokietan. Eta gurtu baino lehen, hainbat komunikabidetan, diharduzu kolaboratzaile, aipatzekoa bereziki, Valentziago ere referentzia egin diogun Euskadi Irratiko osasunetxea, irratsaioa, Arantxa Hartzarekin batera 2020ko Ricardo Arregi, kazetari honenaren saria, irabaztera ere eraman zintuena, garrantzitsua da osasun gaiei gizartean zabalkundea ematea. Bai, dudari gabe, bai. Eskaera hor dago, eta toki askotatik iristen zaigu, eta lehenera aipatu dugu. Gainera, gaur egun sare sozialen bidez eta edo zer gauza zabaldu liteke, eta badirudi edo zer gauzak balio duela, eta bada hor desinformazioa ere, beraz hor egon beharra daukagu. Egon beharra daukagu, eta nik beti esaten dut honetan aritza garrantzitsua dela, eta nik 3 bide edo 3 printzipio ditu dela esan behar baldin bada. Lehenik eta behin, bada egile zientifiko bat, eta hori esan beharra dago. Hau da, txertoek ez dute autismorik sortzen. Txertoek aurren bizitza salbatzen dute, eta hori esan beharra dago, eta hori bezala, eta beste gauza askotan ez dakigunean ez dakigula. Baina bada egile zientifiko bat. Gero beste alde batetik, jendea jakin behar du. Hau da, ezagutza ez da profesionalena, ezagutza herritarrena da, eta herritarrengana egon beharra daukagu. Eta 3. euskeraz egin beharra daukagu, ez? Ez badugu euskeraz egiten, hori ez da sekula iritsiko. Feliz Zubia, eskertzen dizugu bisita. Eskerrik asko zuei, eta hurrengo bat arte. Ondo izan.